Arratsaldeon guztioi, ongietorriak Xaloa telebistara. Uztaiak 7 dugu gaurkoa, Sanferminetako egun nagusiena, eta kalera atera gara, azen olako giroa dagoen ezagutzera. Beno, ba, kaletik geundela, Jon eta Juantxorekin elkartu gara, zer modu zaudete? Oso ongi, orain etorri gara, eta lasai, orain dik lasai. Lasai. Sanferminetako lehendabiziko eguna zuentzat? Bai. Lehendabizikoa. Eta nola ze planak dituzue gaurko? Pues orain bazkaldu zerbait eta gero pues pote batzu bota eta ikusiko da. Goizter etxera. Hori seguro ez. Gaur gainera hori egun nagusia San Fermin eta hurrengo egunak ze nola bizitzen duzue? Ba, gu kanpotarrak eta ni gaurko egunarekin ja nahiko. Bide, bai, gaur etorri eta beste egun beti nire guela soio, bai, parranda gaur bintzet. Lagun gehiagorekin elkartzen zarete gaur edo... Gero, igual elkartuko gara. Bai. Gero, por ahora bakarrik, bazkaltzia bakarrik, eta gero gorokuek. Ikusiko da. Hori da, hori da. Ba, oso ondo pasa eta jaiaz disfrutatu. Vale, mila esker eta berdin. Venga. Kaletik ere Jokin harrapatu dugu, zer modu Sanferminak, Jokin? Bai, ba, momentuz gustora, bai, ongi. Bori, ba, bigarren eguna da, atzo, ba, bueno, gosaria, ba, bueno, betikoa, eta... Bori, momentuz ongi doaz. Bai, espero dugu hola jarraitzea. Eta, bueno, eta ze planak dituzu gaurko? Ba, gaur, boltatxo bat emango dugu hemendikan, eta, bueno, ba, zezenetraren ez joango, baina nagian peinen atraerarat bai joango garela. Eta, hoxe, ba, gauean, ba, ez dakik gainera austerala izan da, ba, segurenik baliatuko garela berriz ere, bai. Sanfermin guztiak hemen egongo zara? Bai, baina ez egunero aterako, bai, bai. Joa, ja, ezinezkoa da. Bai, diru kontuagatik eta batez ere, ba, gorputzagatik, ja, ez ez, hori, ba, gaur bai aterako naizela, bihar agian ere, baina hori, ba, igandetik aurrera, ba, lasaiago ibiliko gara, bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, lehendabiziko eguneko gozaria, bai, bai, nire ustez hoberena da, jendea gogoekin, giro ona, bai, eta oso gustora, ba, oso ongi pasatzen dugu aldiro. Ba, horrela jarraitzea, ondo pasatzen? Bai, bueno, berdin, ba, ongi pasatzuek ere. Eskerrik asko. Hoxe ba, bai, zui. Bueno, Lexakako Esteban aurkitu dugu ere, zer modu Sanferminak? Ba, fenomeno. Hasi ginen atzo, egun polita, beruakin, lagunekin, gozatzen, zu bakizu noren Sanferminetan Iruñin txupinazo, orduan, egune izan zen, polita eta luzia, motza, ez dakiz, minio bueno, ongi, dena ongi. Eta horrengo egunak hemen pasatuko dituzu ere? Bai, bai, gaur, tabiar, eta horrengo aztin hemen Iruñin, lagunekin, Sanferminetan, nola zen, no, zezenak ikustera, bai, entzierroak, eta... Entzierroak, do konzertua, do, ai... Ikusiko da. Ba, dena, ez da dena planifikatua, minio, egunta entzitu plana. Eta gaur, bueno, orain ze nora zoazte ere, pixka bat girua ikusten edo? Ez, ba, guzti ikustera zezenak, hor, Correios del Gas, dire ez. Ba, guzti ikustera Correios del Gas, haber zain zezenan diren hor, eta, bueno, eta gero, toriko gara, bazkaltzera, gero, ba, guzti plazatu, ikustera plazat, korrida, bagu ja entradak eta dena. Ba, ze ondo ez? Eta, zer da gehien gustatzen zaizuna Sanferminetan? Sanferminetan, hori da galdera polita. Da, giroa jendikin egotia. Da, erdara, sozialezan inglesekin, frantzesekin, hemen gol jendia, sociabilizazio, da, da polita. Eta lokala. Bai. Ba, oso ondo pasa, Esteban. Zuk ere, bai. Ongi zan. Bai, baita zuere. Erarte. Agur.
Borja? Ba, oso ondo, oso posiz, urtere etortzen naiz, eta ba, beste urte bat, eta oso ondo pasatzen, hendik. Iruñeko alzara? Ez, Bilbokoa naiz, baina nire amaren familia emengoa da, orduan urtere etortzen gara. Gaur egun berezia, San Fermin? Bai, ba, egun politena, nire txat. Ba, jendea zen duagian, bihar, asteburua dela, ba, festa egoteko, ba, oberena, baina nire txat, ba, gaur, zazpia egun oberena. Zintzuk dira zure planak gaurko? Ba, familiakin egotea, orain joango naiz ba, kateralera, eta gero ba, hemendik egotea zerbait hartzen. Eta hemen biziko dituzu San Fermin guztiak? Bai, bai, bai. Urtero beti guztiak? Bai, urtero beti, ba, bueno, urte batxutan ezin izan naiz etorri urte egun guztiak, baina saiatzen naiz egun guztietan egoten. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, ambientea, ba, oso, jendea oso jatorra hemen, a ber, jende asko dago eta badirudi, ba, de guztia posita gola, eta hori ba, oso guztura nago, horrela. Ba, oso ondo pasa, Borja. Vale, mila esker. Agur. Agur. Aurkitu dugu ere eta bizkaitarra. Bai, bueno, ni arabatarra naiz, baina Bilbon bizi naiz. Eta urtero etortzen alzara, San Ferminetara? Bueno, aurreko urtean etorri ginean, bueno, ni travesti bezala lan egiten dut, eta etorri ginean bingo bat egitera, eta gero arratsaldean egingo dugu berriro, bingo hori. Eta San Ferminak guztiak bizi aldituzu hemen, edo? Ba, ez zinezkoa da, ez jinde pio bat, oza, hau da, marabunta bat, eta aukeratu egin behar dituzu oza, gauzak eta lekuak ze bestela sinezkoa da, nire partez, eh? Oza, que, oza, na, baldin bat zaude egunean zehar gero gau ez nahiko zaila da, nik uste. Gainera lan egiten duzu, hemen? Ba, gero bostetan hor egongo gea la plaza de la O eta hor egongo gea egiten, eta orduan, bueno, guaz ja prestatzea, eta orduan bukatu ez geho normalean ez zaude oso agil, baina, bueno, zozer egingo dugu. Ondo pasatzeko denbora aurkitzen da. Nola? Ondo pasatzeko denbora aurkitzen dela. Bai, bai, hori beti, hori beti. Ziurazki gero bukatuta gero egongo gea horre parrandan eta hoi, baina, bueno, oza, bueno, flipatu egiten dut. Nik alakoetan, oza, iruditzen zait, zoragarria. Da zer da gehien gustatzen zaizuna? Ba, jendia, eta batez be, haien humorea, ez? Beti daude alai eta pozik, eta ez dago iaia arazorik, oza, hainbeste jendearekin alako zaigora ontan egotea, ba, nik uste dut nahiko berezia dela. Ba, oso ondo pasa eta zorte ona. Ba, mila esker eta zuei ondo izan. Venga. Aurkitu gara, zer modu San Ferminak, Joseba? Ba, ongi, hasi berria, baina, bueno, atzo parranda egin genuen, utzi egiten dituen seme alabak Aitor Amonekin, eta gaur ja, ba, eguna pasatzea, orain buelta bat eman, eta gero etxera egin modu. Iruñako bazara? Bai. Orduan urtero San Fermin guztiak? Bai, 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 bai. Zer da gehien gustatzen zaizuna? Bueno, ba, lehen beti lagunekin, eta orain ere lagunekin egotea noski, eta baita ere, ba, seme alabekin, ba, pixka terraldoiak, eta, bueno, giroa, eta... Baina, bueno, lagunekin egotea. Eta guztiekin bizitzeko denbora sobera. Bai, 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 bai. Bueno, gero gorputza ez dago fin-fin, baina bai, bai. Kago gogoekin eta bai, bai. Zeintzuk dira zure gaurko planak? Ba, orain hartu dugu hemen gara gardotxo bat, eta orain joango gara etxera, eta gero bueltatuko gara arratsaldean, eta ez dakit barrakesetara gaur, o haindik ez dakit guztu egingo dugu. Ikusiko da. Hori da, hori da. Baina beti ondo pasatzen. Bai, bai, claro, claro, claro. San Fermietan bai, claro. Ongi egon behar. Ba, ondo pasa, Joseba. Eskerrik asko berdin. Venga.